hilabetez luzez prestatutako emanaldia ikusteko aukera izango duzue. Espero dugu gustuko izatea eta guk dantzan egiten dugun bezala, zuek ere uneaz gozatzea. Eskerrik asko gerturatu zareten guztiei.
Kaixo? Honekin bukatu dugu aktuazioa. Eskerrik asko gerturatu zareten guztioi. Con esto hemos acabado la actuación y muchas gracias a todos los que os habéis acercado. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.